Itxasora joan zen, oporretan. Baina aspertu egiten zen, han ez zen inon beste pisu jasotzailerik. Norekin neurtu behar zuen orduan bere indarra. Hondartzan atzera eta aurrera zebilela, zumezko etzauki bat ikusi zituen. Haiek hartu eta binak jaso zituen, baina jendea bertan zegoela. Claro, berehala joan ziren haiek zaintzailearen gana, kexuka. Jasotzailea asarratu nintzen, eta itxasuan egin zuen murgil. Eta han itxasontzi bat jaso zuen, baina suerte txarra izan zuen, itxasontzia portuko poliziaren ezan. Eta izuna partu behar izan zuen. Behin ordaindu zuen ez gero, aprobetxatu nahi izan zuen. Eta han hasi zen estatua bat jasotzen, eta autobus bat, eta bainuetxeko orkestaren pianoa bai. Jakin hori debekatuta, eta oso debekatuta zegoen. Eta amoruz beteta, garrasi egin zuen. Orduan, neure burua jasoko dut, bai, ea nork debekatzen didan hori. Eskuak, oinen azpian jarri, sakon hartu zuen garrasa. Liatak arrotu dintzitezkion, lepuko zaina hola, barkoa lotzeko zago. Pizkaraka, 2 metro eta antxe, gelditu zen goran, 2 metro, minuto bat eta 43 segundu ezkontzen angore. Jendeak, biba esaten zuen, eta txalo zaparra da jozi joten. Hondartza zaintzailea eta portuko poliziere gogo berotu egin ziren. Eta orkestak pisu jasotzailearen ohoretan musika edarkoa zuen. Ona, bai? Zer zema demora oten zarete goran? Ordu bete. Ni eitzaretan garen, ez da nahiz ezta 2 metroa tutxen. Imposiblea da hori, ja? Pisu jasotzaileen zago ez dago zer, imposiblerik. Indarra bada.